gaztedan badan helburu izango zan apurtxua, ba, gaztiok nahi doun herri eredu hori erakusti, eta horretarako ba, gaztiok erakusti bebai, ba, zelan garin gai antolatzeko, lau egunez, lau dixon, egitara oparo bat, bai formakuntza begire, bai ondo pasatzeko, eta zentzu horretan aurten bai markau genuzen, ba, guretzako hiru alor importantik izango zinek, musika, zaintzana eta elikadura buru jabetzana. Tan bada nahi genuke izatea gaztentzako formakuntzarako gune bat, eta horretarako bitartekoak jarriko ditugu itzaldi ezberdinen bidez. Aintzina eta ernai gazte antolakundeok buru jabetza dugu ildo nagusi bezala, eta itzaldi gehienak buru jabetzaren ideia horren inguruan antolatuko ditugu, esate baterako nazio eraikuntzaren inguruan, gazte boterearen inguruan. Eta nabarmentzekoak edo itzaldi horietan parte hartuko dutenak Kupeko Ana Gabriel, Eskoziako lehendakaritzarako hautagai Kat Boyd, eta Euskal Herria Hamaika Koloreko lagunak. Beste behin ere, hainbat herrialdeetako delegaritzak presente egongo dira. Horrek balioko digu delegaritza hauekin gure esperientziak trukatzeko, eta agian elkarlanerako bide batzuk topatzeko ere bai. Eta horrez gain balioko du gazetan badari zentzu internazionalista bat emateko, edo izango dira Estatu Espainoleko herri zapalduetakoak. Eta baita mundu osotik etorritakoak ere, esate baterako Ego Afrikatik ANS-eko gazteak etorriko dira, Serbiatik ere delegaritza bat izango da, Sinn Féineko gazteak etorriko dira Irlandatik, Rixekoak Eskoziatik, eta Brasiletik lurrik gabeko nekazaritza mugimenduko kideak ere. Ba, nik uste dut amadan apur bat islatzen dela, ba, guk askotan aipatzen duen gazte herri hori, ez? Guk sarritzen ba, gure gaztion naixek eta ez di islatzen beste ekimen askotan, eta nik uste dut ba, gaztetan bada dela gaztiontzako sortutako ekimen bat, eta zentzu horretan baukela pixkate kutzu ba, parrandista hori, baina era berin bebai ba, gauzak ikasteko, alkar ezagutzeko, alkarrekin gozatzeko, eta nik uste ba, bueno, ba, bauk ezela osagai nahiku, ba, beste nonora oporreta eskun eta Euskal Herrien gelditzeko, gainera ez da gauzo garesti, osake.